arazo izpioak, baina maiteago ikut paperezkoa. Ez diate esaten, nire aurpegia nolakoa den. Paperezko izpioek, ezakite nire peka kontatzen. Eta berdin zaien nire azalaren kolorea zein den. Zein mende ikuatzen didan garuna. Ez. Paperezko izpioek, nire betazaren barruan minuta dagoena, erakusten didate. Eta nire zainen barneko isiltasuna baretzen. Beirazko izpiluak, baina maiteago ditut paperezko. Ez diate esaten nire aurpegia nolakoa den. Paperezko izpiluak ez dakite nire peka kontatzen. Eta berdin zaien nire azalaren kolorea zein den. Zein mende ikuatzen didan garuna. Ez. Paperezko izpiluak nire betazaren barruan bilduta dagoena, erakusten didate. Eta nire zainen barneko isiltasuna gara. Jakin gabe elkar ulertu duten hainbat poeta, parez.